Euskal Herriko besta eta gertakari nagusi guztietan aplikatzeko erasoen aurkako protokolo bateratu bat lantzen hasi dira bestetako eragile eta elkarteak. Azken aldian izan diren erasoekin arranguratuta. Arratsaldeon ikusentzuleo, jarraian emango dizkigu xehetasunak Nerea Olasok eta ostirala dugunez, gure asteburuko proposamenak ere bai, baina lehenik hauteskunde legegileei begira azken ordukoak Fran Dolosorrekin. Ongi etorri. Ezkerra elgarrekin aurkeztuko da Ipar Euskal Herrian ekainaren 30ko hauteskundean lehen itzulian, EH-baik bat egin duela Fronte Populararekin jakinarazi du hortzirale guerdiuntan, Baionaldeko hautagaia Colette Capdeviel sozialistan, diputatu OIA, eta ordezkoa Alain Iriar hiriburuko auzapez abertzalea lehen aldia hori gertatzen dela. Lapordiko kostaldean Peio Dufo izanen da Fronte berriaren hautagaia. Barnekaldean Iñaki Etxeaniz, gaur egungo ezkerreko diputatua. Balorazioa baikorra egiten dugu, gure militantziak baieztatu du eta berritsi du beraz gure parte hartzea Frente herritar horretan, kontuan harturik egoeraren larritasuna, pentsatu dugu beraz lehenetxi bat genituela ezkerraren sensibilitate ezberdin artean bateratzen dituzten elementoak eta bueno, ditugun ñabardura, batzutan gauza batzuetan ezagostasunen gainetik ere pasa baginela, ez? Bertzalde Eusko Alderdi Jeltzaleak hautagaiak aurkeztuko ditu 3 barrutietan, Lapurdiko kostaldean Jean Teletxea eta Mathieu Kaiser hautetsiak Urruña eta Miarritzeko herriko etxeetan, Baionaldean Jean-Marie Ramuzben enpresaburua eta Sophie Voisin hautetsian Baionako herriko etxean, eta hemen Barnekaldean Grazian Mirandebek aurkeztuko dute Jeltzaleak. Lutte Ouvrière alderdiak ere hautagaiak aurkeztuko ditu barruti guzietan, sindikatak ere erne daude eta larunbatuntan ameketan Baionan manifestaldia eginen dute, langileen eta herritarren aldeko neurriak hartuak izan daitezen eta eskuin muturraren arriskuaz ohartarazteko. Ipar Euskal Herriko festa eta gertakari nagusi guztietan aplikatzeko erasoen aurkako protokolo bateratu bat lantzen hasi dira. Izan ere, eraso mota ezberdin asko gertatu dira iparraldeko besta guztietan, jendeak gogoz kontra drogatuta azken aldian, eta beraz, era bateratuan besta guztietan edozein eraso gertatuta, zer egin, nola jokatu eta nola babestu denek jakitea da xedea. Hartzen gira betidanik badirela erasoak, beti oraindik ere badira erasoak, eta beharrezkoa atxemaiten dugu jendeak segi dezaten erasoen salatzen, erantzumatukan dezaten entzunak izan diten, eta babestuak batzu, besteak kanporatuak, erasotzaileak, eta epe luzerat eraso guzti horien tipitzeko desagertu arte. Nahi genuen elkartu ziren pesta guztietan erasoak pasatzen dira. Eta hori gazteentzat ere pixka bat aipatzeko eta denen artean babesteko eta hori da helburu nagusia. Izan ere, eraso motak aldatzen doaz eta egokitzen joateko beharra azpimarratu dute. Halaber, herri guztiek ez dituzte baliabide nahikoak horrelako erasoen aitzinean eman beharreko erantzun irmo eta azkarrak behar bezala prestatu ahal izateko. Motibatuko ditu, espero dugu protokolorik ez dutenak, eta horrez gain, besta guztietan jendeak jakin dezan nola erreakzionatu, erasotua barin bada, edo lekuko barin bada, denetan berdin antolatua izaitea. Denen artean atxemaitea zerbait jendeak gehiago babesteko. Prebentzioa izigarri importantea da, eta gero protokoloan ere nahi genuke egin pixka bat eraso bat delarik nola egin, berdin formakuntza tipi batzuk ere bai proposatu, badugu lan asko egiteko, eta jendea babestea. Hori da gure helburua, eta pestak ongi pasatzeko eta denen artean ere babesteko. Medikuntzako profesionalak eta herri mugimenduetako kideak elkarlanean hasi dira protokoloa lantzen. Lan mardula, uda osterako prest egotea espero dute. 2 aste barru ospatuko da EHZ festivala esaterako aspalditik erasoen aurkako protokoloak jada plantan ezarriak dituzte, baina horrelako ekimenen beharra ere nabarmendu dute. Behartuak gira intzinetik lantzea zinez formatzea, horregatik badugu Brigada Ubela. Brigada Ubelak urte osoan lantzen du protokoloa berriz ikusten,
Formatzen ditu beste komisio guziak, festivala aintzin, joiten da laguntzaile guzian ikustera, esplikatzeko nola protokoloa plantan ezari gauza bat gertatzen bali bada. Gero beti adaptatu beharko da gertakari bakoitzari, hori segur da. Baina pentsatzen dut lanketa orokor bat egitea beste eragile batzuekin, beti interesgarri dela beste ideia batzuen ukaiteko, edo hori ikusten dugu urtero gauzak aldatzen dira, beraz urtero behartuak gira ere adaptatzea egoerari. Momentuz, bestetako elkarte eta eragileak hasi dira protokolo bateratua osatzen, baina parte hartu nahi duen orori, gonbitea luzatu diote. Arratsaldeon ikusentzuleoko ostirala da, beraz asteburuari begira jartzeko unea heldu zaigu eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu eta lehenengo plana Frankek aipatuko digu. Bai, antzerkia iduritzen bazaizu, euskarazko antzerkia biziki gustukoa baitugu nola ez, eta egun hauetan Asut konpainia ari da, lujez estali laborantzari buruzko antzeslana, beraz eskaintzen Izuran, Latxaga jauregian, eta hor gauza berezia, gai biziki sakona alde batetik, biztan da, Simon Fuchs taula zuzendari delarik, eta aktore lanetan Ramon Agirre, Manes Fuchs, Arantxa Irigoyen, eta hainbat lagun hor inguruan, eta gauza berezia, zeren ez baita antzoki batean gertatzen, jauregi batean baizik, gaztelu, erdiaroko gaztelu batean, eta antzerkia baino gehiago filma bat ematen du, egiazko dekoratua baitute, eta horren erdian, egia da, ez dela gehiago tokirik gelditzen, ikusi Asut konpainiak nolako arrakasta duen, toki guziak hartuak dire jadanik, baina antzerki zaleek esperantza dute, behar bada emanaldi gehiago izatea eta horregatik. Aipatzen dugu berriz ere, Asut lan taldeak egiten duen lan hori lujez estali hori Izuran egun hauetan. Baina gehiago eta hor bai, tokiak gelditzen direla, iesi antzerkia hori iduzki lorek ematen du, taulen gainean Ainhoa Elizondo eskusoinuarekin, Maider Beheran aktore lanetan, eta Bernadette Lujo iratzokieren nola ez, iesi, Pierre Palmade, Frantziako antzerki egileak eta idatzi duen lana, Maizu Beldiak euskaratua eta egokitua, eta hor bada irri zaritzeko eta kasik bi oren abdominalak egiteko edo balio du zinez eta antzeslan horrek, eta gaur berean dugu itzordua, beraz atxaldeko 7:00 ospitalean Irisarrin lehen emanaldia, eta ezin balima duzue, baina kintzazu asteburu untan bigarren emanaldia bai horrein izanen dela biletxean, atxaldeko 4:00, eta hor irriz, euskaraz, umore zinez honean, eta Lapurdi, Basenafarroako euskara aberatsaz gozatzeko parada hortxe, erran bezala gaur haratxean Irisarrin, eta igande arratsaldean bai horrein biletxean jorre. Beraz, antzerki gintzatik musika mundura salto egingo dugu, eta Nereak beste plan bate proposatuko digu? Bai, hori da, gogoratuko duzu, duela 2 urte, autoistripu ziltzen Leire Iribarne Diabolo Kiwi taldeko abeslaria, eta beraz, omenaldia eginen diote Loturak festivalean, duela urte pare bat ere jada ibilbidea hasi zuen festivala, eta, Garaziko gaztetxeak eta Xofaldia produkzioak elkartaren eskutik izango da, jada 2 kontzertu izan ziren, eta gaur beste 3 kontzertu izanen dira, Lasako gelan, Marel, Pelax eta Bloin entzuten alko dira. Bloin taldeak lehenaldiko aurkeztu talde handian Bainolet kantuz diskoa, Bainolet filmarentzat, Maia Iribarne, Leireren aizpak, eta Pascal Irigoyenek sorturiko soinu bandarekin egina. Pelax eta Bloin gainera EHZ eta festivalean ere ikusiko ditugu laster, Pelax ere Ziburuko disko azokan berriki ikusi genituen, eta ostean bihar mendi martxa bat ere eginen dute, goizeko 9:00 hasiko da, Lasatik abiatuko da, mendi ibilaldi hau izango da, kantuz egingo den ibilaldia, sorpresaz beterik, eta Munua Tontorrera iristen direnean ere, piknika izanen da bertan. Oso ondo, Nerea eskerrik asko, eta nik bihar bertan iraganen den beste ekitaldi bate aipatuko dizu, eta zuzen Harrotasun besta antolatu dutelako Saran, Usopop elkarteak du antolatu, eta arratsaldeko 7:00 aurrera animazioak proposatuko dituzte. Harrotasunaren besta hau Sarako Lurberri salan iraganen da, zuzen gitaragoa hasteko Altxalili kolektiboak bere queer kabareta proposatuko du.
Gogoratu kolektibo hau atarratzeko Bekaturus gunean sortu zela eta landaren mutan bizi diren queer pertsonek osatzen dutela kolektiboa. Ikusgarrian, musika, dantza, kantua eta antzerkia nahasten dute eta kabaretaz gain, nereak aipatu duen Bloin banda ere izango da, esan bezala, Bainolet filmat sortu zuen soinu banda dela. Gaualdia Francis Fakultatiferekin bukatuko da. Bueno, eta esan bezala, arratsaleko 7 bukatuko da eta sarrera 10 eurotan salgai jarriko dute. Guk gaurko saioa Altxalili kabaretarekin bukatuko dugu eta gu igandean itzuliko gara astekariarekin. Bitartean, izan ongi!